ahosa baitarteka duten umen elikadura garrantzitsuena izango da. Ahosa baia irekita dutenez, zurgatze prozesua ez da oso eraginkorra izango. Egin aldute, baino energia asko eta indar asko prozesu honetan emango dituzte. Orduan, lagunduko ditugu, ze hemen garrantzitsua da pisu hartzen jutea, lagunduko ditugu biberoi, modifikatu biberoi berezi baten bitartez. Biberoi hau, gravitatez aterako du esnea. Mekanismo valvular delako aukiko du. Eta zailtasunik gabe, elikatzea posible izango da. Lehenengo eta behin, garrantzitsuena, betetzerakoan esnez beteko dugu, izan daiteke bai amaren o letxe artifiziala, eta fijatu behar gara tetina airerik gabe egotea eta guztiz beteta, ikusten duzuen bideoan ikusten duzuen moduan. Oraintxe, elikadura prozesua hasiko gara, eta pizkat apretatu egin behar dugu gravitatez esnea jaisten joateko. Ez dako zailtasunik, eta koordinazio prozesua beharrezkoa da, hau da, amaitaren arteko eta umearen arteko koordinazioa ikusten badugu, ba, esnea ahoa inguruan etretzen zaiola, ba, pizkat ritmoa gelduago egin behar izango dugu. Egunak pasala, dana, bueno, koordinazio prozesua ja bukatzen da, eta normalen ez dago bat ere problemari. Umea pisu hartzen joango da, eta bakuntzarako balintzan denetan lukiko dugu. Ez da komenigarria tomak 30 minutu baino gehiagokoak izatea. Horretan energiazko inbertsuen dako umeak, azteko behar duen energia. Horentze biberoia ikusiko dugu barrutik nolakoa dan, balbulantzekoa deko, eta balbula horrek aldetzuria deko, eta aldetzuri hori gorantz begira egon behar da. Horretan fijatu behar zarete, baina bestaldetik ez dauka problemarik.